ikastaro honetan jorratu behar ditugu hain zuzen ere hainbat polemika edo hainbat eztabaida. Ikusten da polemika piztuta dagoela, jarraitzen duela oso bizirik gaur egun, bai Nafarroan eta baita Euskal Herri osoan ere, baina bereziki Nafarroan, ez ikusten da espazio publikoan nola ba, espazio publikoaren aldetik ze gauza gartzen ditugu eta zeintzuk ez, kale izendegiak, aipatzen dituzun urte urrenak, nola oroitzen diren, adibide pila bat ditugu, erakusten dizkigutenak, Nafarroako historiaren eztabaida oso piztuta dagoela. Bereziki Nafarroan, esaten delako, zatiketak nabarmenagoak direla, ez? Zatiketa politikoak toki guztietan ematen dira, baina egia da, kontakizunen arteko talkak, garrantzi itzela izan duela Nafarroan eta izaten jarraitzen duela. EAen eta Iparraldean ere bai, Euskal Herri mailan jakina daudela eztabaida politikoak, baina hemen familia politikoen bereizketa edo txakonagoa izan da ja gerra zibilaren garaitik aurrera. Lehenagotik ere bai, baina gerra zibiletik aurrera batez ere bazatituagoa edo dela esan daiteke. Ba, lotura argia daukat historia memoriak eta kontakizunak, ez? Zerk banatzen dituen, bakoitza gauza ezberdin bat dela. Baina askotan nahasten ditugula hirurak. Azkenean historia da edo historiografia da iraganari buruzko gertaera batzuen inguruan egiten den ikerketa bat eta metodologia bat dauka iturri batzuen ikerketan oinarritzen da eta gero horren interpretazioa egiten da jakina, baina metodologia jakin badauka eta datu batzuk aztertzen dira historian. Memoria da azkenean guk oroitzen duguna herri bezala edo gizabanako bezala. Eta gero kontakizuna da guzti horrik, batez ere historiari ematen diogun azalpena, ez? Datu horiek nola interpretatzen ditugun, orduan subjetibitateak garrantzitzela dauka, edo subjetibitate politikoa garrantzitzela dauka kontakizunetan. Gauzaz berdinak dira, baina ala ere, askotan nahazten ditugu eta nahaztuta daude. Azkena memoria historikoa, kontakizunen arteko gatazkak, guzti horrek nahazten ditu, iru-iru kontzeptu horiek, baina berez kontzeptu zerrina dira. Bai, baina, bueno, historia osatzeko ere kontakizun batzuk behar ditugu, ez? Datu batzuei, ez dakit, azalpena emateko, ez dakit kontakizun bat, narrazio bat behar dugu historia kontatzeko ere, bai. Baina, nik uste gaindu behar dela, jakina, historia, zientzia bat delako, eta turri batzuetan oinarritu behar dugulako gure iragana. Gero, kontakizunak ere garrantzia izan dezakete, azkenean sujeto sozial eta politikoak garelako, eta horiei erantzun bat edo azalpen bat eman behar diogunean, kontakizunak ere existitu behar dira, ezin gara bakarrik historiarekin bizi. Bai, ikastaroa hain zuzen ere horretara bideratuta dago, ez? Oso epe luzea eta zabala hartuko dugu. Erdi arotik hasita aro garaikidera arte, eta horretan aztertuko ditugu hainbat gertaera polemiko edo ez da bai da piztu duten gertaera historiko batzuk. Horregako guda, Navas de Tolosako bataia, hori erdi aroari dagokionez, gero konkista, jakina, Nafarraren konkista ere jorratuko dugu, nola ez, eta gero EMEZortzi-EMERETZI urte mende pasabide horretan jorratuko dugu lege hitzartua, lege itundua. Azkenean hor desagertu zen Nafarroako erresuma eta hori naiz eta historian edo gure espazio publikoan ez dugun hainbeste eztabaidatu oso garrantzitsua da ulertzeko gaur egun Nafarroak daukan estatusa. Azkenean gaur egungo foru hobekuntza dago oinarrituta edo lotuta dago lege itundu horrekin. 1845-eko lege horrekin, orduan horretan ere sakonduko dugu, eta azken gertaera izango da, 36ko gerra. Helburua da, hasieran aipatu dugun bezala, historia, kontakizunak eta memoriaren arteko lotura horren inguruan hausnartzea. Eta horretarako, erantzun zehatzik ez ditugu jorratuko, ez dugu jorratuko erantzun zehatz bat ikastaro honetan ikusiko ditugu adibideak, ikusteko nola gure historian arakatzen balin badugu dauden kontakizun ezberdinak eta nola gauza batzuk estali nahi izan diren, beste gauza batzuk nabarmendu,
Hori da hausnarketa orokorra. Helburua da horren inguruan hausnartzea eta horretarako ingo duguna da aipatu ditudan gertaera horiek ikusi eta testu inguruan jarri eta batez ere ikusi nola kontatu diren gertaera horiek. Ze kontakizun sortu ditugun gertaera zehatz horien inguruan.